Ze hizkuntzatan da hori? Portugesez eta erderaz. Azarrez ez horregatik? Ez, horregatik ez. 30 euro ordaindu dudalako pastilla. Eta lo egiteko da, esan dio ze aldenari, pues ja lotan ia geratu naiz 30 euro aitzeako. Eta bai, irakurtzera noa, ber zer egin behar dudan edo nola. Zela egiten duzu berba zuen artean? Ba, normalian euskeraz. Bai? Bai. Nik kalean egote gutxi egiten da pai, eta ezin dugu ez lizpika behien boan. Ze kalean egote gutxi egiten honek. Bai? Bai, gutxi, etxean da pasioan. Ez da, gamai plazan gutxi. Bueno, txutxa purtxoa, nik aldera bat inbia dut. A ber, zuk egunerokoan euskeraz? Bai, noski. Beti euskeraz? Beti. Bueno, zuek egunerokoan zer euskeraz? Bai, gehienetan bai euskeraz. Gehienetan? Bai, gehienetan, ba, normalian. Beira, txiki honi esaten diot erderaz, aizu, mesedez libe, bedarriko mina maeten didazu. Ez dizut esaten hori? Bai. Beira. Etxian dadanoa euskalduna, gure euskalduna eta ingurunea euskalduna, orduan ez da gatarazo euskaraz bizitzeko, bai. Ez da gizinekin, bueno, batzuk ulertengo dago, agian izan leike baita elkarrezketa elebiduna, zuk euskara zein, eurak erderaz erantzun, zuk euskara zein, eurak erderaz erantzun. Euskaraz erderaz. Ulertzen bau, Bai, entendido dana. Bai, holan bai. Zuzeria eta eurak egin diziria gure baina? Bai, izatez holan da baina, etxeak interesatzen euskara etxea da. Saiatzen dienak euskaraz itzen ez da errestasun asko edukiez, euskaraz beti da politxa ez, entzutia. Aspaldixan galtzen dago eta... Baina euskaraldia eta entzun dugu zu? Bai, entzun bai. Entzun duzu euskaraldiari buruz? Ez. Euskaraldia zer da? Parte hartzeko asmotan? Aztixa honekin txikixo gine askostu edukitzen baina, bai, Andrea eta egin ginen igual izena emoteko, baina, jogan pixkat pentsa, ez da izena emotia bakarri eta gero alde osin jabiltzea baizik eta... Zuek gero ez dut zuen alein handi peskatuko, beti euskara zitzen mozu edanekin euskara. Hori da, bai. Entzun duzu euskaraldia buruz, euskaraldia? Oin datorren azaroa abenduan inbidean hola gotxe gauzak bultzaketako da. Bai. Elkarrezketa bi hizkuntzatan, zuk euskaraz, nik erdeaz. Ez nago ituta. Igual, euskaraldiak igual? Igual bai. Igual bai, saiatuko naiz. Euskaraldiak lortzen da nolako inertzi horrek apur bat apurketia, ez? Bai, politxo izango ditzake, bai. Bai, batez ere, onabe jente asko etorri da, beste herri batzutatik bizixatea. Eta, igual, batzuk erderaz errezau moldatzen die, eta orduan, politxo izango ditzake danak euskeraz behintzat egitea, eta umiape euskeraz entzutia, bai.